Bueno, depresioa berez, gaixotasun psikiatrikoa dela, prevalentzia nahiko altua dela, eta kalkulatzen da populazioaren 10-15 artea bere bizitzan noizbait depresioaren sintomak izango dituela. Hala ere, munduko osasun elkarteak kalkulatzen da depresioa izango dela urte gutxi barru ezgaitasunaren lehenengo kausa mundu osoan. Jendea dakienez, ba, normalean depresioan agertzen den sintomatologia da, ba, tristura sakona, loesa, anedonia edo gogo falta, eta zenbait asaldura kognitiboa, konzentrazio eza, oroimaren asaldurak, eta orokorrean gaixoaren bizitza normala oztopatzen dutela. Bueno, espaldian idakigu, depresioa pairatzen duten gaixoen garunean, neurotransmisio sistemen asaldurak ematen direla. Haien artean ezagunena segurazki izan dira, ba, sistema monominergikoen gabezian. Badakigu, paziente hoien garunean, dopamina eta bereziki serotonina eta noradrenalinaren mailak pertsona normaletan baino txikiagoak direla. Hortan, ezagupen horretan oinarritu dira gaur egun klinikan ditugun farmako antidepresibo gehienak. Baina azken urtetan ikusi ditugu ere beste motako asaldurak agertzen ditu. Esate baterako, faktore neurotrofikoen gabeziak, faktore neurotrofiko dira neuronen askundea bultzatzen dutela, eta azken aldi hontan ere ba, ikusi da, esate baterako, ba, sistema inflamatorioren asaldura batzuk eragina izan daitekela depresioaren oinarrian. Bueno, depresioa tratatzeko tratamendu edo farmako berria garatzeko lehen jakin behar dugu depresioaren oinarrian ematen diren asaldurak. Horregatik egiten dugu lehenengo partea, gure ikerkuntza oinarrizkoa bilatzeko zein asaldurak ematen diren, ba, depresioa pairatzen duten gaixoen garunetan, eta behin hori ezagututa garatzen ditu edo diseinatzen ditugu asaldura hori konpontzeko baliogarriak izan daitezke farmakoa. Esate baterako, ba, ikusten badugu gaixo hoien garunean serotonina gutxiegi dagola, ba, serotonina mailak igoko dituzten farmakoa diseinatzen ditu. Hori kimikoki diseinatu ondoren molekula horiek frogatzen ditugu, bai animaliengan, bai pazientengan, ikusteko benetan funtzionatzen duten, seguruak direla eta ez dutela inolako arazoak sortzen pazientengan, eta azkenean ikustenia benetan gu pentsatzen genuen bezala hobetzen duten edo kentzen ezabatzen dituzten paziente horiek dituzten sintoma guztiak. Ba, depresioaren tratamendurako aurrera begirako erronka dira bereziki farmako eraginkorragoak eta seguruagoak garatzea. Gaur egun ditugun farmakoak funtzionatzen dute, baina ez paziente guztiengan. Pazienteen 90% inguru ez du jasotzen gu nahi dugun hobekuntza. Orduan, helburua da garatzea farmako alde batetik eraginkorragoak, gai izango direla mota guztietako pazienteen bere sintomatologia hobetzeko, seguruagoak, hau da, eragin kaltegarri gutxiago eragingo dituztela, eta etorkizunari begira gure helburu izango da beti lortzea farmakoak ez dutela bakarrik sintomak murrizten edo betzen, baizik eta pazientearen sintomatologia osoa ezabatu edo orduan pazientearen sendaketa orokorra eragingo dutela. Horren ondorioz, lortuko dugu paziente horiek bizitza normala eramatea beste edozein pertsona bezala.